Arratsaldeon, ikus-entzule guztioi, gure gaurko elkarrizketa tarte honetan, Kaer Gatiboa daukagu gurekin. Arratsaldeon, Ka, zer moduz gaude? Arratsaldeon. Ematen ez duen arren, urduri, eskintzen dudan lehenengo elkarrizketa baita hau. Orduan, esan dezakegu suerte handia dela gurea, Kaer Gatiboa gurekin eukitzeagatik. Hala bada, aprobetxatuko dugu galderekin hasteko. Zein da zure egungo lan egoera, Ka? Bueno, kontuan hartuta espektro sozioekonomiko guztia, esan ezake nire lan egoera nahiko prekarioa dela. Izan ere, kontuan hartu analisi soziologikoa hezkuntza aldetik gaur egungo gaztekumek ikasten duten azkenengo arau gramatikala naiz ni. Gero instituzioek esan zidaten arren teknologia berriekin nire lan karga gora egingo zuela, argi dago WhatsApp-atra, hola txioekin eta holakoekin nire presentzia, nire lan eskari horrek ez duela gora egin. Egia da urtean zehar, urtarrian eta azaroan nire lan karga gora egiten duela, azterketak ez ahaztu, baina orokorrean nahiko prekarioa da, esan dut. Esan genezake, eka azterketa garaia etortzen denean horbait zure erabilera gora egiten duela, baina urtean zehareko lan karga hori nahiko basua dela. Ezagutzen ditugu beste egoera batzuk, esate baterako korrikako lekukoaren egoera, ze kontatuko iguzu lekukoari buruzka? Barrenak nazten dizkidan kontu bat hau, precisamente atzo egon nintzen berarekin hitz egiten eta lekukoak esan zidan, ez? Triste jartzen ari da, Kaer Gatiboa. Esan zidan, egoera hau kaka bada. Kaka, esan zidan, kaka. Eta normala da, berak esaten zidan, ez? 2 urtean behin, Euskal Herrian zehar ateratzen dute lau haizetara, baina aurrengo 2 urteak hor, albo batean zokoratuta usten daute, eta holako egoerek barne hausnarketa bat sortarazten dituzute, eta esaten zu, ostras, kopetin, haian nik golan amaitu dezaket, eta horrek beldurra maten, beldurra, pillo. Beste erlazio motak ere bat dituzula badakigu, eta beste hizkuntzetako ergatiboekin ere erlazioa duzula edo ez, izango da gure hurrengo galdera. Ezagutzen dituzu beste hizkuntzetako ergatiboak? Bai, azkenengo azterketa filogenealogikoek esan didate horre Kaukaso aldean badagoela nire lehengusina, urrutiko lehengusina, baina berarekin harremana hutsaren hurrengoa da. Daukagu zure beste erlazio bat interesgarriagoa edo prentsa larrosan garrantzi handiago ematen duena. Ze gertatzen da ukanekin, Ka, ezaiguzu mesedez? Beira, ukanekin. Ez dakit, berarekin nagoen edo ez nagoen. Batzuetan berarekin nago. Beste batzuetan ez nago berarekin. Adibidez. Euri aridu esaten dit. Euri aridu. Nork? Aridu, euria. Non nago sujetoa hor, non nago ni? Zaten dio, zer da hori? Da, harreman impertsonala. Oso harreman impertsonala dela, esan diguka ergatiboak oso impertsonala. Baina ez dugu horrela bukatu nahi elkarrizketa eta beste puntu batera positibo pentsatu beharko dugu. Ze gertatuko da zurekin medio berri hauen agerpena dela eta zure lankarga gora egingo dute, Ez dut esango baikor nagoenik, baina positibotasun puntuan nabaritzen dut azkenengo urtean agertu diren euskal medio berriekin, hortxe dugu Ale aldizkaria, Gaztezulo, Alabedi 2.0, eta holako medio euskaltzalekin espero du nire lankargak gora egitea. Beraz, asko ilusionatu gabe, posik nago eta uste dut
gero eta gorago egingo duen jola bat dela, eta zentzu horretan, pozik. Azken kaergatiboaren azken esaldi honekin agurtuko gara, baikortasunez, bere lankargak gora egingo duela, gehiago erabiliko dugula kaergatiboa, eskerrik asko gurekin beste arratsalde bat pasatzeagatik. Eskerrik asko zuen. Agur.